Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi aurrera doa astea eta ia konturatu gabe, hemen daukagu osteguna Julen Mai, egunon bioi, Egunon pakearen nazioarteko egunean. Eta egunon Alzheimerraren nazioarteko egunean. Triste la mirada que cae de tus ojos, que van perdiendo su brillo natural, se ahogan inquietos en recuerdos rotos, que caen como velos en espiral. Dame la mano aunque le falte la fuerza, que en otros tiempos te hacía invencible. Dame tu cuerpo si el peso... Alzheimerraren mundu egunean gaixotasun horri buruzko informazioa zabaldu nahi dute. Horri buruzko ezagutza handiagoa sortzeko, herritarrak kontzientziatzeko eta herritarrak laguntza taldeetara joan daitezen, hori garrantzitsua baita. Las alas con cordones de mimbre. Aizue, ez duzue uste batzutan ez ditugula gauzak gogoratu nahi? Baliteke, adibidez Mai. 19 urte pasa dira, 14 urte zituen Jokin Zeberiok eskola jazarpena pairatu eta gero, Hondarribian bere buruaz beste egin zuenetik. Eta 19 urte pasa ondoren aditu artifizialak bihurtu gara, eta neskatxak biluzteko gai garela, mugikorrekin aizue. Eta badirudi ez dela ezer aldatu eta ez azken 19 urteetan eta ez da azken 59 urteetan ere. Berrogeita 9 urte pasa dira, Carrie eleberria argitaratu zenetik, bai? Stephen Edwin King 1947ko irailaren 21 Portlanden Mainen jaio zen. Idatzi dituen bestsellerren artean The Dark Tower, The Green Mile, The Stand, The Shining, Salem's Lot eta Carrie daude. Haietako gehienak zinemaratuak izan dira. Oso gazterik hasi zen King idazten, lehen testuak bere anaiaren entretenimendu aldizkarian argitaratu zituen, eta ondoren hasi zen ikusten zituen filmeetan oinarritutako ipuinak bere ikaskidei saltzen. Argitaratu zioten lehen ipuina I Was a Teenage Grave Robber izan zen, Comics Review aldizkarian. Eskola jazarpena, eraso sexualak, memoria falta, 3 oinarri perfektu, bat konposatzeko, There's an attic where children are playing, where I've got to lie down with you soon, in a dream of Hungarian lanterns, in the mist of some sweet afternoon, and I'll see what you've chained to your sorrow. 1934 jaio zen Leonard Cohen Montrealen. Kantugilea, abeslaria, olerkaria, LRB gilea eta margolaria izan zen. Dena den bere abestiengatik egin zen bereziki ezagun mundu osoan Aleluia kantuari esaterako 300 bertso baino gehiago egin zaizkio. Eskerrak borrokalariak ere baditugun jazarpen guzti horiei aurre egiteko, adibidez Mikel Martin Konde. 1954an gaurko egunez jaio zen, 16 urterekin hasi zuen militantzia politikoa. 1979an Vicente Badillo Santamaria Francis Travestia hil zuten errenterian eta handik hilabete batzuetara atera zen armairutik. Garai berean Bizkaian Egameko talde bat existitzen zela jakin zuen eta hango kideekin harremanetan jarri zen. 2005an Espainiako Armadako 4 militarrek jipoitu zuten Donostian, eta honen ondorioz 137 egunez egon behar izan zuen ospitalean ingresatuta.
like me. Barkatuko didazue hitz joku txarrau, baina iesari buruz ari bagara, inorkeztu egin, Warnerreko hankarinak baino ies gehiago. Tira Julen erosen dizut lotura hau, Gaur 1912an Chuck Jones zinemagilea eta marrazki bizidunen sortzailea jaio zelako Washingtonen. Bugs Bunny untxi ospetsuaren sortzaileretako bat. Bai eta Koiotea tankarina marrazki bizidun telesaila ospetsuaren sortzailea ere. Arenak dira Duck Atea, Silvestre Katua, Porky Zerria, Txoribidelaria eta beste. Gurekin izango dugu gaur marrazki bizidun mundu batean ondo moldatuko litzateken kolaboratzailea. Xabi Tolosak ezkontzakerien inguruan hitz egingo digu. Andoni Mateosek bidaia bat proposatuko digu. Pirineoetara joango gara Victor Hugoren eskutik. Eta ipuin egunari buruzko informazioa ekarriko digu Itziarrek aldek. Gotzon idirin atutxarekin etiketa berdea egitasmoa ere ezagutuko dugu. Aizue, hasteko moduan ere bagara. Koiotearen arnasa somatzen duzue Bizkarrean? Zatoz korrika gure sintonira hankarina. Egunon marrazkizaleok iraiak 21 ditu gaur eta osteguna da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratien zarete. Zuekin jaun Andreo gaur ez dakigu nondik aterako den hankarinkerietan edo baino mai Gorostiaga pozo. Kaixo, kokora, seguro guztioi! Eskerrak inor serioagoa eta juzkoagoa. Baden hemen estudioan nirekin Julen Goikoetxe Orbegozo. Nintzen zuretaz ari, baino egun honetan ongi etorri. Baita zui ere. Eta izketan ari zaizuen hau, entzule Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 628 du, goizak 10 eta 14 minutu, iraiak 21, udazkena ate joka, eta gu, zuen ateak jotzen. Urrengo 2 orduetan, zuekin bate egitea da plana, hemen, bigarren kafean, naiz irratian. Udazken arratsaldetan iluntzen duenean ostoak erortzen dira negartanten moduan eta parke utxetan azken besarkada esan izun dama. Asteartean egin genuen nahi gabe, Kenzazpirekin iraganera bidaia eta konturatu ginen disko batera zenean, batzuk nahiko gaztetxo ginela edo derrigorrezko bigarren hezkuntza ikasten genbiltzala. Oraindik gaur aitzakia udazkenak berak ekarri digu, badabil, ate joka, eta aurreratu dela ere badirudi ezta. Giro euritsua,
ilun xamarra, umela, hotza handiegirik ez du egiten, jendea mangamotxean da bilkaletik, baina aterkia helduta eta giro horretan da nostalgia eta udazkena koktel edarra dira, goizean saio eder bat egiteko. Elkar maitatu genuen izarren azpian. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Ba, gaur ekartzet maite dutez, bai da, ez da soikoa, baina maite dutez, bai. Gainera, goatzen ez txikian nintzenean nire aitak askotan errepikatzen zean gauzatxon bat zela, inteligente eta listilloen arteko diferentziak, ez? Bai. Igual, bai, askotan pelikula ikusteako, partiu bat, edo zerbait telebistan kirol bat, edo ez, eta batean batek, zerbait irabazi zuen bere inteligentzia erabiltzen, ez? Eta nik ze inteligente, eta aitak ez, ondorioa txarra baldin bada ez da inteligente, da listillo. Ondorioak onak badira dia inteligentek. Azken egun hauetan irakurri dugu, beste gauza inteligentzia artifiziala, adimen artifiziali buruz, ba nik nahiago nuke inteligente artifizialak eta ez listillo artifizialak. Beraz, ba nire maite dute zoixe da. Ez ditut maite, bat ere listillo artifizialak. Iluntzen duenean ostoak erortzen dira negartanten moduan jadanik beranduta agur esatean ez dela erresa aitortzazun eskan muxukan Julen Goikoetxea, zein da zure maite duta kantu honetaz gain, uste dut badagoela, ez? Hor iraganarekin olako konexio bat, harrapatu gintuen garaiagatik eta diskonek izan zuen indarragatik, ez? Erabateko konexio, zait, oroitzapenak eta ekartzen ditu. Atzera begirako eder bat izan da, ez? Kantu hau entzutea eta haren nintzen pentsatzen, ez? Guri ere hilea zuritzen, kasu batzutan erortzen ere ari zaigula, baina... Zuri akaso pixka zuritzen eta ni pixka bat erortzen, ez da? Ez dut esan horregatik, baina inaut elorritari erortza majo aldatu zaio, hau txakantaera... Bai. Jo, baino... Mantentzen du, inauten... Zin justizia, ez? Hilea zuritu edo galtzen doan enean... galtzerakoan behintzat, edertasuna ere pixkat galtzen duela, esango nuke. Zuritzean, batzutan zuritze oso ederrak ere badaude. Baina inauten hotxa, obera doa, ardona bezala. Bai, zalantzari gabe. Bai, ez dut esan nahi, abesti honetan gaizki kantatzen duen. Ez da gutxiagorik. Baina ulertzen dizut, beste gorputz bat du bera hotxak orain, akaso adinarekin ere, eta goratzen duzu Durangoko azokan entrebizatu genuenean, fantasia diskoarekin kontatu zigun Aitor Etxebarriak, nola behartu zuen pixkat tonoetan bera egitera, guazen hau geistera, eta pixkat adinarekin ere maten da, ez? Ez bakarrik doaiengatik, akaso agudoak, goiko nota horiek ez direlako hain errexe sortzen, baina baita, beste toki batzutan kantatzean ere eroso senti zaitezkelako, eta hori ere gertatzen ari zaio, bai? Bai, eta horrengo zuk esan duzuna ez, akaso ekoizlearen kontuak ere izango dira, baina orain beste erregistro batzuetan edo entzuten dugu inaute gehiago, baina bai, abestia entzuten ari nintzenean esan dut, gauzak aldatu dira, eta gu bezala baita inauten ahotsa eta kantaera ere. Hori esan da, nire maite ditut aldartea aldarazten dizuten, eta normalean oberako izaten diren konversazioak. Eta jarriko dut adibide bat. Baditut, bi lagun honen amak, askotan topatzen ditut, nik garajean auto utzi eta etxerako bidean noanean, gertatzen da, ordu buelta jakin batean edo, askotan topatzen ditut. Eta badaukate, bi emakume, ez dakit, positibotasuna transmititzen dute, edo zin gaia, edo zin delare izan liteke guraldia, izan liteke, ez dakit, gertatu den, bai herrian edo bai herritik kanpo gertatu den zerbait, berari gertatu zaion anekdotaren bat, baina zu bazatoz akaso egun traket xamar bat izan da, edo egun ilun bat izan da, eta nahiko zure buruarekin asarre hor, barne hausnarketetan, etxerako bidean, eta beraiekin topatzen zara, eta 2 minutuan, ez dut esango egunari buelta ematen diozune, baina egunaren amaiera hori behintzat, beste aldarte batekin egiten diozu aurre egunaren amaiera horri, eta maite ditut, une horiek askotan minutu terdi, 2 minutu izaten dira, baina maite ditut. Ez da gauza txarra.
Madrilera, goaz, Xabi Tolosa, egunon. Aixo, egun hon denoi, Julen, Mai, Inigo, zemoz, gustatu zait gaina, pixka nostalgiko gaude. Nik ere bauket nire maite duta, nik ere buelte emango jot, Maiekin du bezala, eta ez dut maite esango ze nostalgiko nao gogoratuz nola aurreko astean zuekin han egon nintzen presentzialan, eta berriz egonea bueltatzea Madriletik korresponsal moduan, pixkat historian baten dit. Baina, bueno, hemen ikurun dauket nire neska, katuk ere hor daude, orduan, bueno, behintzat, konpainia bat dauket. Ez da iguala, baina... Galdu dugu zure hurbiltasuna, baina zure Dyson xurgagailu hori berriz ere zure atzean ikustea, bada, nostalgiarekin lotutako zerbait, horrek ere iraganera garamatza eta. Piskat, gogoratuz, bai, Dysona, azkenen, izango handi, baina protagonista garrantzitsuagoa. Bai, zu bigarren protagonista zara. Xabi, gauzatxo bat, hasi egin, une honetan ekin dezaiokegu kanpaina bati, ea gunezkoaten garen Madrilera saio bat egitera, zurekin? Hombre, zatozte, hombre, bigarren kafea, eta, bai, Madrilen, ingo nuke. Oain botaek, gustau zaiak. Nik harria bota diat. Bai. Ez da gauza txarra, Hombre, eta badaukagu hemen aprobetxatzea, hemen Madrilen badaude Euskaldun Pranko, haiei igual konbidatu bezala ekarri, eta hemen dikan zeuz txukun nahitea, ez? Hemen afin. Hortxe ideia. Jo, ya está, hasi gara. Hombre, ez da. Gertutasunak asko egiten du, hori da kontua. Ni izugarri gustora honitzen zuekin aurreko astean, eta zorte pixkatekin, igual, ikasturtean zehar, igual berriz bueltatuko naiz Tolosara, zuen gertutasun hori somatu eta gozatera. Bai? Bueltak gehiago egite. Gainera, osteguna egun ederra da, ona etorri, eta ja asteburu luzea egiteko. Hori da. Hola, hasita. Bai. Bueno, eta Inigo, zuk, maite dut botako duzu. Maite dut, atzo erakutsi nion Laster kaleratu nahiko nuken, edo grabatu nahiko nuken, kantu bat lagun bati. Eta esan zidan, soilik zuk sar ditzakezu hitz hau eta beste hitz hau abesti batean. Eta ikaragarrizko losintxa iruditu zitzaidan. Bai, zeona, bai, hitza, akaso ez oso poetikoak dira, ez dira oso poetikoak alegia, baino sentitu nun, erdiparazka esan zian, bai, baino gustatu dintzait, akaso hori da, norbere estiloaren zerbait, eta hartu nago, bai, igual estilo propio izango eta guzti. Akaso bai? Bai, eta hitzak izin dituzu esan? Spoiler bezala, o teaser bezala, ez? Hitzak dira globoko saltzaileak eta Tinder ligatzeko aplikazioa. Ez daude hain urruti, bata bestetik. Hombre, nik uste, igual baukezu esatea, Tinder instalatu dezu, zure puxikak oso puztuta daudelako, igual, daulako zuze. Xabi, Tolosa, urrengo astera arte agur. Vale, a ver, Ekainera arte, Xabi. Bai. Agur, Xabi. Agur proiektua Madriletik saio egiteko eta akabo dena. Hankazora duzu. Zuek hasi zeate, IES egin eta hor sartu dituzue hor marrazki bizidunak eta hoi pixkat... Ja, zuia zaude Supersonic. Nostalgia. Goizeko 10:25 minutu izango dira, hain zuzen ere 5 segundu barru, beraz, aurrera egingo dugu, eta Xabi Tolosarekin segituan ariko gara, ezkontzakerien inguruan, bai, hori kontatu digu eta hori helduko digu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Bueno, marrazkizionak aipatu ditugu, egia esan Xabi Tolosaren sarrera karetau oso nahiko manga da, ez, Xabi? Bai, marrazkizionetakoa. Denok ea pixkat marrazkizionetako personaiak, ez, pixkat. Hola. Eta hola ziberko denuke. Eskerrak olako abestia eta olako introdukzio, olako sarrera txukuna dauzketen, gaur eduki aldetik nator oso
Baina, a ver. Gaur ere eduki aldetik etzatoz oso, esan nahi duzu. Gaur ere ez, gaurko berezia da. A ver, Aurreko aste artean ona etorri zinen eta balde pintado del Pinar, ez da inola zan beste herri feikura, haren inguruan aritu zinen, hemen, orduete jota fuego, eta zera. Sarrerak manga kutxu eta kolaborazioaren mangatik ateratakoa, hoi bai ona Julen, benetan, oso rondo arro. Bai, baina hemen kontu ez da, Julen, orduan, edukirik ez daukagu gaur, Xabi, ozien da kontu. Bueno, edukia baino, a ver, ni pixkat, bauket desahogatzea, osa izango litzake gaur edukia, bauket aprobetxatzea pixkat olazuekin, terapia moduan. Asko du terapiatik, baina zu, ekartze zaitugu ona, zu guri zaurait kontatzeko, ez guk zurekin terapia egiteko, Xabi? Bueno, Alegia, Itzengo. datorren astelenan Dona Peian iznitutorriko da, emozioen terapeuta da bera, eta hor, agian esplizituki. Bestela ere nahiko terapeutak bagara, gure buruekin, baina... Bueno, beida, zinda giztuak... Kontatu ez da, ja sigarela hemen, entzuleak esan gutu, honek badirudi, bi lagunen arteko telefono dei bat, baina... Ez, hemen sakontasuna eta lana dago, lan fuerte, eta zinda gizuet, datorren asterako sekulako sekzio edukikotela prestatuta, zinearen inguruan, eta kriston anekdota kontatuko izkizuet. Hori entzuten, zinda gizuet datorren asterako... Serio, datorren asten kriston izangoa. eta kolaborazioaren tartea betetzen ari dela. Hau inteligentzia hutsa da. Bai, hau ez da... Hau da maiek esan duna, ez? Hau da listillo. Ez. Serio, bihotzez, gauzak ondo dara pentsatuta. A ber, kontua da bera, kontatuko dizuet. Pixka lur jotan nebilen, ze larumaten nire urtek die. Eta... ezin ditut behar bezala ospatu lagun bat ezkontze zeitelako. Eta, klaro, horre gutzi nao, hoxe, esan bezala, pixket lur jota. Ze, klaro, zure urteek ospatzea, hoxe, ospakizun politia da, eta, ez dakitzuek nola sentitzen zeten alde hortatikan, igual, xartuta zaudetelako, igual ez dituzue bete nahi, baina nire kasuan bentsat, oa indikan ilusio iten dit pixkat, urte betetzea. Gauzat, esango ite, A ber. Aurreneko honek emango eta biharna paetak, Baina, a ber... Zuen aldezue, zartzen ari gela eta Nire informazio da ikerketa sailak ez padutxe egiten, gu irurok, Xabi zu eta ni, pare bat urteren bueltan gabiltzala uste dute. Bai, 16 hilabeten bueltan edo. Barkatu, miko izan. Eta ni ez. Pixka bat gertu. Mai, zuzea pertsona extemporaneoa. Eskerrik asko. Denboraren koordena. Atemporala perennea. Ez hau karnetan, Baina karneetan bai, Karneetan bai. Barkatu entzulei barkamen. Gaur ondoaz, Osea... Entzule, batzuei gustatzen zaizkizue gure txiste txarrak. Akaso askoi ez, barkatu, arren, baino, batzuk gustatzen badin mazaie, guk denontzako saio bat egiten dugu, anitza, entzuleak ere, oso zeharkakoa dauzkagu, adinean. Claro, nik horretik esan dut, akaso baten bat, entzulen artean, xarra balin badao, horregatik. Nik ez dituz zuei ez esan, Zuek asizatelen esatet, hilea galtzen eta txuritzen eta, nik... Baina, hemen ikustetan nahi kondo, Julen. Majo asko, mai, ondo. Hombre, egia esan zure pelazo hori olatzea botata dokezuna, da, egia esan, hoi bai pelazoa, Peluka. Hau, inteligentzia artifizialekin, listio artifizialekin nindet. Bai, ez da. Nostalgia eta nostalgia eta nostalgia asko dago. Haizu, urte betetzen aipatu duzula, nik azkenekoak ikaragarri gaizki ospatu nituen. Eta uste, urtea pixkat hola hasi dudala, Nik ekainaren bostekoan naiz eta horten El Salvadorren nengoen, munduko sur txapelketa zen bertan. Eta goizean jeikin nintzen, goizeko 7 komunera korrika batean tripak xisko eginda. Eta urrengo 10 egunak pasan dituen tripak xisko eginda, baina egun hartan nik uste kalentura izan nuela, sukarra izan nuela, otzikarak eta antxen egoen, ondartza baten ondoan, gaizki ez, sekulako beroa. Antxi ondartza harridun batean, 40 gradu, aterperik ez, trasteak hartuta eta kakain da. Bueno, kakain da literalki eta... Izan zen hola pixkat, ostra, urte betetzea eguna. Bai. Gainera... Munduzia seguro WhatsApp ez esan ez, ze ondo urte betetzea zu hor ondartzan eta ez? Gogoan dut, akaso entzuten ari da, Irati Etxeberria lankidea etorri zen, igerilekura, goizean goiz, ni zoriontzera, eta ahaztu egin zitzaion, hortara etorri zen, baina hasi nintzen kontatzen gaixo negola, eta, hasi zen pixkat, sendatze prozesu horri heltzen, bazuela beste suero moduko bat eta bar, baina zoriondu egin, pentsa nola hasi zen eguna, eska xamar hasi zen. Eta nola bokatu zen, eguna?
nola bukatu zen eguna, antzeko, egia esan, uste da txalego 8 lotara sartu nintzala, xiskuin da. Zesatu diratik, Julen? Ez dira entzun. Orain esango digo. Bai, beraz, ni berez naiz, urte betetzeak asko ospatu eta luze ospatu zalea, Xabi, 5, 6, 7 egun, gainera hori izaten da, ze ondo ez, aurten larun batean tokatu zeizu. Ez, aste artean balin badare, aste artea duzu, aste azkena, osteuna, ostiala, lan bata, edo aurreko aste burun ja, aste artean erortek dieta lan batetik hasi ospatzen. Laster hasiko zela herri batzutan egiten duten bezala, 2 asteburutako festak egiten bezala, ospakizunak 2 asteburutara pasako duzu. Bai. Hilabete hau da, ez da, pixkatorain Halloween dagoeneko, bueno, ja, daramazkite ja hilabete hola esan ez. Bai, Halloween badator, nahiz eta 5 o 6 hilabete, oia turroia saltzen dute leku askotan, baita, ja, gabonak badatoz, pues, urtekin azken finean, igual, ez? Baita. Gero ni hausaren oso zalea naiz, alegia, ez, ospakizun egin bar da, zera, familiarekin, edo, kuadrillarekin edo, ez? Non zaude? Dagoenarekin. Nero urte diela, bega, oazen trobat hartzea, oazen afaltzera, oazen ospatzea, eta bai, eta hola. Iratik dio oparion egin zizula. Oparion egin zidan, bai. Bai, egia da oparion egin zidala. Hori onartu behar du, baina enindun zorion du. Baina, bueno, hemen Mendelsonen martxa nupziala edo entzuten ari ginen, ze kontua da, urte betetetaz ari gara, eta jarrai ezakegu, baina hemen nunbait ezkontzakeri eta... Klabea zan ezkontzan asunta, ze, claro, a ber, alde batetikan, ni lur jotan nao, nire urtek izin dututelako behar bezala ospatu, baina bestalde, a ber, nire launengatik pixkat poste naize bai, ez, azkefien, hori ospakizun hor dao, behaien gatiken. Eta, bueno, kontua da, adin batea iristea zehala, nun ja oso ohikoa da ingurun lagunak eta ezkontzea, eta umek eta ukitzea, imaginatzen, jake adine antzekoan gauden, zueire gertatuko zitzaizuela, hor ingurun bapaten mundu zia ezkontzea, eta lako gozak. Eta, bueno, kontua da, berez, ezkontzak eta gustoko ditutela, eta ni neu ere, bi ezkontza ofiziatu ditut lagunenak, eta pixkat nahi dizuen kontatu esperientzia hori. Bueno, eta jakin zuek ere nola sentitzizeten horren inguruan, eta... Niri duela gutxi ere egokitu zitzaidan, bat ezkontza bat idatzea, eta adi gauzat esango iztute Xabi, hor merkatua dago, ze jendeak apaizak gero eta gutxiago nahi ditu, baina zeremonialtasun hori gustoko dute, norbaitek zerbait gidatu eta zerbait egitea, eta altare moduko batean norbait kokatzea, eta gero dantza egingo dizue agurra eta bestea, eta honek joku bestea, eta zeremonialtasun hori ezkontzetan uste ez dela erabat galtzen ari. Kristautasunaren pixu hori urruntzen ari da, baina badaude hor, zea batzuk, eta akaso badagor lan merkatu potente bat, Xabi? Ze ezkontzak zerbait balin badauka da, edo zer gauzak balio dula, berez balioko lukenaren irukoitza. Ados nago. Aizu, eta bauket galdera bat egitea, zuk gidari lanak egintzen ditunean, ritualen bat edo egintzen un pixkatola irudikapenak edo simboloak eta elkartasun hori irudikatzeko? Ez, nahiko... Itzez bakarrik, zeuze kantatu zenean, Globoa eta Tinder, eta... Jo genuen. Julen Telleria eta biok gidatu genuen, elkarrekin, beraz, horrek ematen zuen babes pixkat, ze Julenek aurkezezun bitartean, orain joko dizu ez dakizer ni banindoan jotzera, eta hor bajoa jo bar nun, beste kide batzukin, eta bai gauza esenden euskan egiteko ezkontzartan, eta baino bai hitzez eta gaina nahiko soil egin genuen, hola, pin, pam, pun, eta hartu genuen, nola da, beste, akatu, bueno, beste liburu hau, kristautasuna, Biblia. Barkatu, Nabari da oso urrun sentitzen dut. Baina ez ziren ateratzen. Ongurko pasarte batzuk eta pixka moldatu genituen, beraien bizitzetara, humoretik eta bueno, pues hortik abiatu ginen, eta uste zenuten hemen zerbait, ez kristaua gertatuko zela, eta oso kristaua. Ni pare bat aldiz izan naiz, maestro zeremoniaz. Pentsatzen nuen, hori. Eskontzatan, klaunean biak, sudurgorriarekin, eta ni maestro zeremoniaz eskontzatan. Eta aitortu gara ez, bai dagoela hor liturgia bat, edo ritual askok, nahi ez gonbidatu asko, igual kristauak dira, familikok, ez dakizer, eta naiz eta umeretxua eta hori horrundu eta ez dakizer, beti saiatzen zara, puntu zeremonial hori ez galtzen, ez? Esango nuke, bai ez dagoela liturgia hori.
Bai, azken finean, ezkontza bera ere da pixka tramite moduko bat, non ospatzen dan, bi pertsonen arteko maitasuna eta elkartasun hori erabatera zukola gidatzea. Aizu eta Maita, zuk zer ritual edo, egin zenun zeo ze berexia eskatu zenien egiteko? Berexia, bai, karo, sorpresak, ez, noian familia nahi zuen, sorpresa bat eman mutilari, eta orduan, ez dakizen, abestu behartzun, abesti bat momentu konkretu batean, baina, karo, abesti hori zein, eta, bueno, Elizan kantatzen den aleluian bat. Edo beste kasuan, argazki montaje bat egin nahi dugu, ez dakizer, eta, karo, hor sartzen den, aurreskua, bibolina, ez dakizer, eta montajea. Osa, naiz, eta klaunea izan, eta komikoa izan, eta parodiatu egiten dutena, hor barruan, zegoen, bueno, ez dakit, errespetuzko kapitulak ez. Interesgarria. Aprobetxatuko lehen esaten joala, entzulen artean, balin bada norbait ere, kontatu nahi dola bere esperientzia, edo pixkat, baten bat balin badabil gidatu duna, edo zenik ezautzen dut batek ateazula zertifikatua, El Gran Lebowski pelikula, The Big Lebowski, ez dakit ezautzen dezuen, baino, bere garaian erligio bezala sortu zan, jarraitzaileen artean, nola baiteko kredo mouko bat, eta zuk daukazu zertifikatea bihurtzeko embajadore edo de nota dala protagonista, eta zuk zeuk ezkontza ofiziatu dezakezu bera bezala jantzita, eta betaurrekoekin, eta básicamente protagonistak. Alare nio, okerrezkan nabil, Xabi, The Big Lebowskiko protagonistek eure burua nihilistatzat zuten. Bueno, protagonistak ez. Protagonistak... badaude personaje batzuk, baina protagonistak... dio besteari nihilista izatea, ez? Horrelako zerbait. Hori da. Malditos nihilistas. Bueno, kontua da hoxe, entzulen artean, balin bada norbait, konpartitu nahi duna zehoze, gogoratu, ez balin badakizue, sekzio aparta @xabitolosa.com elbidera idatzi dezakezuela, kontatuz, zuek ere ze esperientziata izan dezuen, eta interesatzen zaitze, ez tegu, aztu behar, enfoke hau, ze sekzioa aparta ez da nere sekzioa, denona da. Orduan, mesedez, entzulen artean, gogoratu, zuek badokezula nerekin edozer informazio, edozein eduki edo konpartitzea, tortarako gogoratu, sekzio aparta @xabitolosa.com elbidera idatziz, badaukezula parte hartzea sekzio honetan, zazken finean denona da. Bueno, kontua... Gauza bat, Xabi hau esaten nahi zen bitartean nik email bat bidaldu diot, eta etzait bueltan etorri, beraz egia izango da, sekzio aparta @xabitolosa.com emaila existitu egiten dela. Noski, baina, de hecho, hain azkarri datzi dezu, ze froga jartzeko ordez, frorga jarri dezu. Beraz, zuri ere, iritsi zaizu, ondo da? Iritsi zai, bai, hementxe badaukat. Noski existitzen dela. Bauxe, sekzio aparta, abildua robota esan din. Bueno, ni kontua da, netorrela kontatzea, nere esperientzia ezkontza gidari bezala. Bi dauzkat, baina bateta zenaiz asko gogoratzen. Nik uste pixka traumatiko izan zala, eta nere buruak egin du plak, eta memoriatik desagertu zait, ze izan zan lagun baten ezkontza, bueno, laguna, entre comillas, berazan, senartzat edo nobiotzat zijoana, eta gonbidatu zituen lagun bakarrak ginen lankide oiak. Xabi, uste dut badukadala zuretzako sekzio ideia bat. Eta da, lagunen katalogazioa. Bado jendea diona ez, lagunak esku bateko atzekin konta ditzakezunak. Edo laguna ez hau ezaguna, eta uste dut hor, inbar dara ez, olako grisen eskala bat, eta adiskidetasuna. Ikustazun, apuntatu ingo dut, eta landuko dut. Ez da, email bat dialuko izute. Bidali, sekzio aparta, abildua, xabitolosa.com, eta jarriko dut lagunen, ingo dugu. Katalogazio edo. Baina kontua da, zure ezkontza zentrala kontatuko diguzuna Florentzian gertatu zala. Bai, batzan hori, kontatzen joan, ze harrigarri iritsi zait, nolatan pertsona bere lagun bakarrak lankide horiak izatea. Oso arraroa iritsi zait, eta, zimaz. Baina bestea bai izan zen, benetan memorablea edo gogoratzeko modukoa. Ze Florentziara gonbidatu gintuzten, bikote honek,
Eta 4 bikote jun ginen, bakoitza neskaren lagun minak zian 3 eta haien mutilak, hoien artean ni negoen, eta jun ginen, 8 pertsona. 4 bikote Florentziara ezkontza bat ospatzera. Eta, klaro, Florentzian ingenuna zen, alkilatu zuten etxe bat, terraza bat zeukana, eta balkoi handi hartan, ezkondu nituen nik gidari bezala. Eta imaginatzen zate, oso gauza gertukoa, politia, emozionantea, lagunetako bat argazkiak ateratzen zegoen, besteak makilatu zuen, eta, bueno, denen artean, genuen, hola, oso zeremonia unkigarria eta oso gertukoa. Baina kontua da, klaro, nik zergatik aldetu dizuet ritualan asuntoa. Nik bere garaian pentsatzen nolako, zer eszenifikatu dezakegu simbologia edo irudikatzeko elkartasun hau. Eta badaude, ideia batzuk, nun mutilak eta neskak, edo, bikote batek eta besteak, ez dute zertan mutila edo neska izan, kolore bateko ondar hartzen du, eta biak elkartzen diren momentuan, horrek irudikatzen du nola ja ezin diren berriz ere separatu. Esplikatzen nahi nahi zen, ulertzen duzue? Txiora, imaginatu, Inigo eta Julen, ezkontzea edo joaz, bai? Orduan, Inigo dauka kolore bateko ondarra eta Julenek beste kolore batekoa. Eta birak elkartzen diren momentuan, ontzi batetan, dagoeneko ja hori ezin dezu berriz ere separatu. Eta sortzen da, beste elementu bat, edo beste... Eta momentu hortan, apaizak esatzen du, eta jainkoak batu duena, ez dezala gizakiak banatu. Eta batetik esan du, egon nahi hortan. Eta banaka, zoaz, ondartzeak, ondar koizkor guztik separatzen. Hori da bat, gero daude beste batzuk nun korapilo bat egiten dan, beste batzuk nun puskatzen da botella bat, horrelako ritualak asko daude. Eta nik enekin zeintzan egokiena hauentzako. Eta okurritu zitzaigun hartzea faroltxoak, egaz jartzen dituzuen faroltxoak, ez dakit ikusi dituzuen pelikulatan eta segurazki bai. Normalen kandela txiki bat eukitzen dute, eta iten dutena da airea berotu, eta globo bat bezala, beida, Inigo, globoaren asuntoarekin, globo bat bezala... Zuzula globoarena oso ondo ulertu, Xabi. Globo, janaria etxera eramaten duen enpresa horri referentzia ginez da, Bai, pusikekin entzute zaitut behin da berrez, globoko saltzaileak, motoan dabiltzanak hor. Bale. Bueno, pues, aztu, guain arteko sekzio aparta, eta... Berriz hasiko gea, ez da? Berriz hasiko gea. Bueno, kontu hoxe, faroltxo horiek zerura bidaltzen dituzu, eta oso politia izaten da, ikusiko zen dituzen seguro 1000 argazki, nun 10 edo 20 faroltxo gauean, iluntzean, rabiatzen diren zerurantz. Orduan, ideia hori izan, baina konturatu ginen, hirian, gu Florentzian genen momentu horretan, ezin dezula objektu galaririk askatu, debekatuta dago. Orduan esan genuen, 10 ez, 12 erdi bat ez, baina behintzat bat jarriko dugu abian, jarriko dugu funtzionamentuan. Orduan, nik honako esan nien bikoteari. Faroltxo honek. Ez dakit nahi zuen musika jarri hola politia? Politia izan liteke. Ez dakit romantikoa edo, baina bueno. Bai, esango dizut... Bueno, lasai, beste, lasai. Badaukat. Ez daukat. Zuek imaginatu, zaudete Florentzian, leku zoragarri batetan, oso gertuko lagunekin, 8 pertsona besterik ez, ezkontzan, gainera, ezkontza gidatzen duena, ni naiz oso gertukoa, oso momentu unkigarria. Eta nik honako esaten diet, faroltxoa erakutsiz. Faroltxo honek, zuen maitasuna eta elkartasuna irudikatzen ditu, simbolo bezala. Bion artean, piztu, eta airean jarriko duzue, eta denok ikusiko dugu nola abiatuko den elkarrekin amestutako etorkizun hori, zeruan, goruntz, zerua zeharkatzen, bale? Irudikatzen zuen faroltxo horrek behin arteko maitasun sakon hori, fuerte hori. Eta bien artean, batek metxero hartuta, piztu zuten, elkarri begietara begira, en plan, hau da momentua. Mendik aurrera,
senarremazte gera. Ze urtetan izan zan, Xabi? Ez dakit, 2005 edo... Gogoan dituze 2015ko Toskanako sute haiek. Goatzen nahi. Antzeko, ze kontua da, hoxe, piztu bezain laster, faroltxoa osorik subola bat bihurtu zen. Jendeak arrasika, subola lurrera bota, eta denon artean, gogoratu faroltxoarek irudikatzen zuela haien arteko maitasuna, elkartasuna eta etorkizunerako ametsak. Denok zapaltzen lurrean, ura botatzen errautxetara, eta bai, hoxe izan zen, hola bukatu zen. Xabi, igual, zure bizitzan ezkontza ofiziante aukera hau baztertu egin behar duzu. Bai, igual. Ura seinale bat izan zen, eta... Baina, esango dizut, ez da egitze pentsatuko duen, Andoni Mateos geografoak zuk Toskanan sortu zenun, sute horren inguruan, ze, igual ja, klima aldaketa, dibertsitate aldatu da, ez da egitze sortu dezun, Xabi, baina... Ez, faroltxo ura etzan terraza hartatik atera. Osea, etzun egan egin. Hortan, irudikatze bali mazun haien etorkizuna, eta nola gouruntzkungo zen, terraza hartatik etzan atera. Sua piztu izan balu gutxinik sinesteko bat zuten, ez? Pasio handiko harremana zutela, baina hori ere ez? Bai, izan leike, baina ez kontua da, oraindik ezkonduta jarraitzen dutela. Baino, dagoeneko ja ez gera lagunak. Hoi izango izuet. Hasi zinaten lankide hoi izatetik abiatu zinaten, ez? Ez da, hau beste bat izan zen. Hoi bestia zan egia da. Bueno, igual du. Bueno, Xabi, izu gauzat esango izut. Urrengorako, prestatu harritzu, urrengorako badakit gaia baduzula, baina bata, lagunen katalogazio hori eta bestea, ezkontza baten ostean, zenbat denbora jarraitu behar duen matrimonio horrek, gonbidatuek egindako oparia, alegia diru hori, berreskuratzeko eskubide izan ez dezaten. Alegia, ezkondu eta bostietetara banatzen balin bada bikotea, zenbat, Julen? Ni azkena izan nintzen ezkontzak 15 egun baino gutxio irantzuen. Ai ba. 15! Ajeak irantzuen, matrimonioa baino. Ai ba. 15 egun oso gutxi da, baina hori adiez, ez? Hori da, Xabi, 15 egunekin dudari gabe, 100 bueltan. Bai, a ber, baina zuk ospakizuna, osea, opari azken finean garai hautan zer da, pixka kubierto eta zatzeko, ez? Dakit, konpensatzeko. Edo da oparian plan etorkizunera begira, honekin daukezue bizitza elkar, osea, ja ez da lehen bezala nun ezkontzako dirua behartzen du pixkat, etxea erosi edo elkarrekin bizitzera jun edo gastu horiek eta, ez, dakit, 2023 batean, jende gehiena ezkontzen danean, dagoeneko ja elkarrekin bizi da, edo ja gastu berezirik ez dauka, eta arreoaren kontzeptu hori atzean geratu da, ez da? Claro, nire ustez, baina 15 egunekin, zuri bultatu altzi zuen, bai, Julen. Erantzun behar daukat. Hortxe utziko dugu. Xabi Tolosa, agurtu egingo zaitugu, Andoni Mateos ere zai eta prest daukagu gurekin, eta geografiari heldu behar diogu, eta Victor Hugoren bitartez egin behar dugu bidaia bat, Pirinotara, eta, oso proposamen ederra dakar, beraz, 10 eta 59 minutu diren honetan, Madrilekin konexioa amaituko dugu, Xabi, datorren ostegunean Donostiako zinemalditik konektatuko dugu zurekin, eta uste du Xabi Tolosak ezkontzekin bezala zinemaldiarekin ere badituela alako anekdotak. Baditut, prestatu ingo dut sekzio hori. Hala ere, gogoratu, euster gauz nirekin konpartitu nahi balin badezue, sekzio aparta, abildua, xabitolosa.com. Xabi Tolosa, zaindu, eta ondo izan. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Batzu sorlekutik urri hiltzen dira derrigo hilkutxa batzu zehazkati urrun dira hortziko. Pozik nago, herrialde miresgarria da. Oso bitxia eta divertigarria. Zuk Parisen euria daukazun bitartean, nik hemen eguzkia daukat. Eta zerua urdin
eta lainoak ere bai. Mendien gainean ke ederrak sor ditzaten. Hemen dena da apetatxua, kontraesankorra eta berezia. Antzinako ituren eta endekatutako ituren asketa bat dago. Xalotasuna eta ustelkeria, noblezia eta atxiespena, askiespena, hartzain bizitza eta gerra zibila, txerrikume itxurako eroi eta eroi kutsua duten txerrikumeak, antzinako zibilizazio bat, natura gazte eta nazio berri baten erdian usteltzen ari dena. Dena da zaharra eta jaio berria, zahartua eta freskoa. Eta batez ere divertigarria. Batera ezina une bakoitzean, landa txoko bakoitzean, kalearen izkina bakoitzean bateratzen den herrialdi bakar eta paregabea. Ardoa gaitzesgarria da, antxumen larruaren usaina du. Olioa, iguingarria da, ez dakit zeren usaina duen. Errepide handiek espaloiak dituzte, eskaleek, bitxiak, txabolek, armarriak, biztanleek, zapatarik ez. Soldadu guztiek gitarra jotzen dute. Apaizak imperialera igotzen dira. Zigarroak erretzen dituzte. Tigreak bezala jaten dute eta burusoilak bezain meak dira. Bide lapur nabarrez zipristinduta daude bideak. Hoi herri alde zaharkitua, hoi herri berria. Historia handia, iragan handia, etorkizun handia. Orainaldi nazkagarri eta lizuna, o miseriak, o mirariak. Ukatu, erakarri, berriro esango izut, esan ezina da. Gauean bidelapur berberak ikusten dira berriro guinoen gailurrean, karabina bizkarrean, haien silueta zeruaren kontra. Gure aitaren etxea gugabe. Pirinioetara bidaia egingo dugu Victor Hugoren eskutik eta dagoeneko kokatu gara idazlearen kontraesan eta xelebrekerian. Andoni Mateos, egunon eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Ui, mikrofono iriki bat du. Selbano biratuko naute, lenguzu eta lagunen, gutunez ez da Einauteka maitu eta Andoni Mateosek orain bai, egunon Andoni. Egunon. Eta ongi etorri berriro, bigarren kafera, denboraldi berria, ordutegi berria, baina guk bide berberetatik jarraituko dugu, geografian barrena, naiz eta gaur, ez dakit, ekarri diguzun Victor Hugo, Pirinioak eta proposamen aski sugerentea, ederra, kitzikagarria, eta aldi berean zirikatzailea, ze Victor Hugo hitzetan, zirikatzaile zen hori ere nabari da. Bai, eta zuek irakurri dezuen testutxo hortan, ikuste ja aurreatzen nahi gehala gutxi gora era zeren inguru nitzen godun edo bintzat, ze pentsamendu zeukan. Victor Hugo, nik uste aski ezaguna dela, batzuntzako ez, egia esan, nire ingurun galdetu nunean norbaitek ezautzezun, eta jende gutxik ezautzu, bai, Bai, bintzat nire adineko jendeak, egia esan, baina bueno, ezaguna da, eta... Seguro mairi tokatu zaiola Victor Hugoren dramaturgiaren bat antzestea edo lantzea edo... Los Miserablesekin ariketa batzuk egiten genitun, gero Donibane egon gara bere etxe museoan, eta asko, dan horre antzespen gidatu bat ingenuen behin, bai. Bada okeres panaiz, endaian ere Victor Hugo bizi izan zen edo Victor Hugo erabiltzen zuen gaztelu txiki bat edo gaztelu moduko bat, eta... Bai, baditu, denbora dexente pasatzuen hemendik eta zarna dexente zituen. Bidaia dexente intzituen, Europan zehar, baina bidaia guztien arten, Euskal Herria gurutzatu zuen, bi aldiz. Behin txikia zala, gaztetan, bere eta Napoleonen generaletako bat zan, eta Madrilen zeon destinatuta, hortaz, bere gazte garaiak Madrilen igaro zitun, eta Euskal Herritik igarotzeko aukera hori eukizun. Gero hortikan urte dexentera berriro pasatzen Euskal Herritik eta horregatik testua, ez? Alderaketa dexente egiten du, beak zeukan, buruan zeukan ideia guzti horrena Euskal Herria nolakoa zen, eta gaur egun, bere garai hortan bigarren aldiz pasatzen danen nola ikusten duen. Testu hortan, irakurri dezuen testu hortan, romantizismo kutsuoi, literario kutsuoi oso argi eta garbi ikustea, azkenen garai artistiko hortan murgilduta gaude gutxi gora garai hortan, 19. mendeen lehenengo erdi hortan, eta hortaz, Victor Hugok oain dela 180 urteko Euskal Herria hori deskribatzeko
bidaia bat egiten du, Pirinioetatik igarotzen dena, aurretikan Alpetatik ere igarotzen da, 1839an, 43an Pirinioetatik, eta Euskal Herria ipar ekialdetik hego ekialdera gurutzatzen du. Hau da, ipar Euskal Herriatik sartzen da, Lezo, Donostia, Irun, Hernani, Tolosa, Iruña biden. Eta, azkenen bidai guzti horretan, berak bere begiekin ikusten duen guztia idazten du, margolan batzuk ere egiten ditu, eta liburuan txertatzen ditu, eta zentzu hortan, prosa literario erromantiko horrekin, oindalaro gehi urteko paisaia bat deskribatzen digu, eta hortaz horren inguruan informatzeko kriston aukera daukagu. Ze badia garai batzuk, nik uste hemen Euskal Herrian oso informazio gutxi daukaguna. Bidaiari asko pasazian Euskal Herritik, ez bakarrik Victor Hugo, Humboldt eta beste horren beste, batez frantziar korronteko bidaiari asko, ilustrazioarekin lotutako korronte artistiko, zientifiko horrekin, baina Victor Hugok egia esan nahiko deskribatzen politia egiten du gure inguruaren inguruan. Esan duen bezala, antzerkigilea, poeta, idazlea, marrazkigilea, politikagintzan nahiko errotua izan zen, Pariseko alkate izan zen, zehazki 1848an, diputatua Bigarren Errepublikan, hala ere 20 urte zerbestean egon beharra eukizun, azkenen ideia oso irautzaileak, askatasunaren aldekoak bultzatzen zituen, eta hori jakinda oso famili imperial batetik zetorrela, goi kargutako familioitako batetik, baina hala ere beak bere ideiak zituen. Gaztelera oso ongi dominatzen zuen bezala, euskera ere kontrolatzen zuen desente, euskal hizkuntza ulertzeko gai izan, hitzen bat esateko ere, orduan horrek balio izan zion hemen Euskal Herrian eroso ibili ahal izateko. 83 urtekin hiltzan, maiko heldu garai hortan garaio izateko, baina esan duen bezala, hainbat eta hainbat lan utzi zituen betiako. Los Miserables mai esan ez duen bezala, Notre Dame de Paris, gero hortikan El Jorobado de Notre Dame Disneyek hartu zuen liburua, oso polita, Hernani antzerkia, eta hainbat bidaia liburu. Hortaz, bidaia liburu guzti horien arten, garrantzitsunetariko bat niretzako eta nik uste euskaldunek jakin behar duguna da, Alpetatik Pirinioetarako bidai hortan egiten duen liburua. Tú sabes torturar, eres peor que el ambicioso, peor que el poderoso, tú eres Belcebú. Esan bezala, liburu hori idatzi zuen, intzulako bidaioi Pirinioetatik eta Alpetatik, eta Pirinioetako bidaia zehazki, izan zen Euskal Herritik gurutzatu zuna, Juliette Drouet izeneko aktore batekin batera egin zuena, 1853an, eta aipatu bezala Euskal Herria ipar-ekialdetik hego-ekialdera gurutzatu zuen. Más malo que el demonio, un diablo, tú eres Satanás. Segituan jarraituko dugu bidaiatzen eta Victor Hugoren liburuaren bide horiek zeharkatzen, baina segituan salto egin behar dugu, Naiz Irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila, antxe dagoeneko preste ikusten baitugu Egoi Belati lankidea, beraz, zuzenean estudio zentraletara. Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zuei ere, zer modu zaudete, goizeko 11 kasik, hementxe boletin informatiboa egunero bezala, eta tamalez indarkeria matxistaenak aipatu behar beste behin ere, ertzaintzak gizon bat atxilotu baitu getxon sexu eraso bat egotzita. Udalak bi elkarretaratze deitu ditu ostiralerako, herrian izandako eraso matxista hau arbuiatzeko. Tiraba, sexu erasoa getxoko Neguri auzoan gertatu zen pasaden aste artean, eta emakumeak salaketa jarri ondoren gau hartan bertan atxilotu zuen ertzaintzak erasotzailea. Getxoko udalak adierazpen instituzional bat onartu du gaur goizean eraso hori gaitzesteko eta bi elkarretaratze deitu ditu esan bezala datorren ostiralerako, biharko egunerako, bata instituzionala izango da eguerdian deitu dutena eta arratsaldean herri mugimenduak dirutako mobilizazioekin bat egiteko deia luzatu dute ere Getxoko
udaletik. Gainerakoan, osasun kontuak albiste, goizean zehar esan dizuegu, bai, itxaron zerrendak murrizteko asmoz, Osakidetza paziente talde handiak ari dela klinika pribatuetara bideratzen. Iñaki Iriondo lankideak dakar, naizen eta garan, gaur informazioa, eta etxe honek eskuratu ahal izan duen dokumentazioaren arabera, eskualde bakoitzeko osasun egiturei biderketa horiek areagotzeko aukera aztertzeko eskatu zaie. Tira ba, gaur goizean honen inguruan interpelatu dute Lakuako ordezkari bat Gasteizko Legebiltzarraren kanpoaldean hedabidei eskainitako adierazpenetan Gotzone Sagardui osasun sailburuak esan duelako Osakidetzaren ekintza propioa indartzeko daudela klinika pribatuak eta osasun sailak urtebete daramala erakunde pribatuekin elkarlan estuan itxaron zerrendak murrizte aldera. Urrian gogoratuko duzuenez izan zen, oraindik ez dela urte bete, gure normaltasuna berreskuratu genuela gure asistentziarako baliabide guztietan, gure lankapazitatea handitzen izan gara, eta erabiltzen bai, baita ere hor ditugun baliabide guzti horietan, badago Osakidetzan horrela izan da orain artean ere bai, irabazi gabe. Tira ba, ostegun honetan hainbat hedabidek naiz barne salatu dituzte bai, ustez osasun departamentuak indarrean jarri dituzten operazio batzuk esaterako klinika pribatuetara bideratzen ari direla. Gogoratuko dugu baita ere joan den astean politika orokorreko eztabaidan Inigo Urkullu lehendakariak mai gainean jarritako lehentasunetako bat izan zela 6 hilabeteren buruan konpromiso zehatz batzuk hartzea, egun Osakidetzan dauden itxaron zerrendak barne. Sagarduik azaldu du zentzu horretan dagoeneko iazko urritik hartutako erabakiak direla eta ez dagoela azken orduko mugimendurik, alegia urtebete daramatela sektore pribaturekin lanean publikoan dauden itxaron zerrenda horiek murrizte aldera. Goizeko 11 eta 2 minutu ditugu, badirudi oraindik ere mantentzen dela korapilloa AP8 errepidean, Deba parean, bertan izan delako duela ordu bete inguru istripu bat, herri bat itxita mantentzen da puntu horretan, eta baita ere jakin dugu A15 errepidean 3 kilometrotako autopilaketak daudela une honetan, Andoainen eta Iruñerako norantzan, gogora berriz errepikatuko dugu 3 kilometrotako autopilak baita ere A15 errepidean Andoain parean eta Iruñerako norantzan. Arretaz eta pazientziaz gidatu beraz puntu horretan. 11 eta 2 minutu, onaino momentuz berriz ere konexioa bigarren kafeari eta gu bueltan izango gara 12etan informazioaren ariaren bigarren edizioarekin. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi. Aventura griñak. Nik ez dut nahi Andoni Mateosen bide hori desbideratu, baina Victor Hugok dionean larru uste lusaina zuela hemen ardoak, iraganean ardoa ondo txarra ere izango zen, Denetik egongo zan, ez? Ez dakit hain denetik egongo zan, Orain zera oso kosmopolita gara eta garnara joan eta zera nahi dut hau Kariñenakoa edo Duero Herriberakoa edo beste hau edo Rioxakoa, baina Riox Altua edo beste hau, baina Victor Hugo hemen Euskal Herrian zebilenean antxe eta bernan zegoen ardoa gongo zan eta askoz gehiago ere ez dut uste egongo zenik, beraz, bai, grazia indite, ora politia. Bueno, gaztaren kontua horti dator, ez da. Itziarrek alde, egunon. Egunon. Gaztaren kontuan ondi dator, barkatu? Bai, ardo txarra zenez, eta, gaztarekin ematen zuten, eta gaztaren txaporearekin eta usainarekin batez ere, bestea... Estali egiten zan, eta horregatik esaten zan, eketela den konkeso edo gaztarekin. Esaldi hori, da. Orduan, sartzen zizuten edozein ardoa, momentu honetan ez egin zer den garestiagoa edo gazta edo ardoa, ez? Bai, gazta ez dago merke. Horrein ez dakit. Bueno, baitziarrek alderekin laizterariko gara, ipuinen egunaren inguruan, garaion sorgingunean antolatu duten, ekimen eder horren inguruan, baina Victor Hugoren liburu horrek, Andoni Mateos beraz, bidaiatzeko gida bat ematen digu. Bai, gida modukoa, gaur egungo gida moduko bat izango zana, ez dakit, bai. Eta esan dezu kosmopolitan kontuak erikusiko daunela, botatzen dituen esaldi batzuk, adibidez Donostiko hirian edo Tolosako hirian, kanpoko jende horren ingurun edo kanpoko korronte batzun ingurun, azkenen hori aipatzen dulako. Eta desberdinketa handia egiten du momentutan Espainiar estatuaren dinamika eta Frantziar
potentziaren dinamikan desberdintasunak. Liburuan sartzeko, esan bezala, Viaje a los Pirineos y los Alpes izena du, 80ean argitaratu zen, 1980ean, eta hitzaurre honekin hastean da. Netzat politia dan hitzaurre bat, nik uste azpimarratzekoa. Zuek gogamenarekin bakarrik bidaiatzen duzuenok, liburuz liburu, pentsamenduz pentsamendu, ibiltzen zaretenok, eta inoiz ez herrialde, zuek uda guztietan, zuaitz berberaren itzalean, eta negu guztietan, tximinia beraren berotasunean ibiltzen zaretenok, Paris utzi nuenetik egin dudan guztia eta ikusi dudan guztia zuentzat bakarrik azaltzea nahi duzue. Izan, oheditzen dut. Hau da, bere eskutik, bere burutik ateratako perspektiba guzti horiek mundura zabaltzen ditu. Eta hoi kriston aukera da, Euskal lurraldeen nortasun hoi, historia, paisaia horiek, pentsa, Pariseko edozein hiritarrak liburu batean hartu eta irakurtzeko aukera izan zuelako, eta baitaren Margolanen bitartez ikusteko. Hortaz, Euskal lurralden barruan sartzea pixkanaka, hitzaurre horrekin, eta esan daiten bezala Ipar Euskal Herritik hasten da sartzen, hiri handienetatik hasten da sartzen, Burdelen hasten da, Baionara, Biarritzera, Donibane Loizunera, eta bar. Bidaieko zati horretan egia esan ez diola nolabaiteko garrantzi gehiegirik ematen bere herrialdearen barruan dago, Frantziar kutsu horren korrontean dago, hortaz ez da asko gelditzen, baina batez ere fijatzen hasten da lehenengo eraikin religioso, zibiletan, hortan nolabait esateko obsesio puntua dauka, esaldi bat esaten du badakizu eraikin bat, ia gizon bat bezain beste interesatzen zaidala. Niretzat, haren abenturak jakin nahi ditudan zerbait da. Oda, eraikin guztitan fijatuko da. Ez edozein eraikinetan, baina deskribapen guztitan ze eraikin motaz eginda dagoen herri hori errepikatuko da behin da berriz. Paisaiare bai, paisaia herritatik kanpoko paisaia hori, Ipar Euskal Herrian landa paisaia hori, baserri ez tartekatuta, hori ere ez dago herririk. Baina tarteka teiatu handiko 2 etxe ikusten dira, teia makurrez estaliak, Espainiaren antzera, eta Aritz eta Gaztainondo ez inguratuak. Gutxi gora bera, Ipar Euskal Herriko zenbait lekutan paisaia mota hori bendikan mantentzen da. Hemen galdu egin dugu, gainean eraiki dugulako, abandonatu egin delako. Badirudi, berak ja modu hortan identifikatzen zituela paisaia desberdin horiek. Pasatzen dugu Ipar Euskal Herrira eta mugara gerturatzen gara, Irun inguru horretara, eta beak deitzen dion bezala Bizkaia deituriko idigurdi baten bitartez sartzen da. Hola definitzen du, badirudi, Euskal idigurdiak desberdinak zirela Frantzikoekin alderatuta, hortaz, beak Bizkaia deitzen dio idigurdi horri. Horren gainen sartzen da, muga pasatzen du, Faisanen uhartea, hor Irun eta Hendaia arteko ibaiean erdian kokatzen den uhartetxo bat, historia handikoa, horren inguruan jarduten du, Pirineoetako bakea sinatu zen bertan, Luis Amalaugarrena eta Maria Teresa de Austriaren ezkontzare Frantzia eta Espainian arteko 2 imperio handien arteko ezkontza hori ere bertan egintzan, eta beste hainbat historia, horren inguruan hitz egiten digu. Baina gaur nik uste interesgarriena dela, Gipuzkoan zehar egiten ditun geldialditxoien inguruko xehetasun batzuk ematea. Denetaz hitz egitea ezinezkoa da, egunak eta egunak beharko genituzkelako, baina Irun, Donosti, Pasaia, Lezo, Hernani, Tolosa pasatzen ditu. Lehenengoa Irun, eta Irunekin, nolabaiteko oroitzapen onak dauzka. Txikitan pasazanen Irunetik, oroitzapen oso garbi bat zeukan, herri zahar bat, eraikin zaharrez osatutakoa, kale estuez osatutakoa. Bea gaina, esan duen bezala, familia boteretsu bateko seme bat zen, hortaz, luxu onditara ohitutako pertsona bat zen, eta kuriosoa da. Asko gustatzen zitzaizkion gauza zaharrak edo gauza atzeratuak. Hau da, Frantziar korronte horrekin desberdintasuna zuen hori asko gustatzen zitzaion, hori balio esten zuen. Zer gertatzen zaio orain honetan Irunen sartzen danen? Eraldaketa bat ikusi du. Bapatean Irun aldatu egin dela ikusi du. Ez dela beak bere garaian imaginatzen zuen Irun hori aurrean zuena. Eta esaldi honekin, nahiko esaldi kuriosoa deskribatzen du garaiko Irun. Irun, jada ez da Irun. Irun Paris baino imperialagoa da, orain. Etxe zuriak eta leihatila berdeak besterik ez daude. Nabari da leku honek eta herrialde honek, hain atzeratua beti, Jean-Jacques Rousseau irakurtzen duela une honetan. Irun bere fisionomia osoa galduta du. Hoi edertzen zareten herriak zein itxusiak zareten.
Non dago historia, non daude iragana eta oroitzapenak. Kuriosoa da, berez. Bai. Esan nahi dut, beak nahi du mantentzea gizartearen ehuneko bat atzerapen fase horretan eta bere amets hori, bere romantiko, ez, korronte hori, horretaz disfrutatzeko, olako herriak nahi ditu. Ja, ez zain beste gustatzen Irun, bere garaian gehiago gustatzen zitzaion, baina bitxia dan zerbait da. Irunetik Donostira egingo deu salto, askar jongo gea, Donostiekin liura duta gelditzen da. Hernanitik Donostira biden dijoala, batean, Donostiko badia guztia ikusten du, Kontxako badia, deskribapen geografiko bat egiten du, nolakoa den, imaginatu behar deu Donostia momentu hortan. Oraindik Donostia arrantzale herri handi xamar bat zen, txiki handitzen ari zen bat. Gaur egun, hortxe aldezarra daukagun toki horretan eta portua, eta asko jota Laupaoz etxe inguruan, baino baserriak izango zirena, bere landen guruarekin. Marisma edo buztin inguru horiek. Gerora, Maia Kristina ekarri zuten buztin horiek, haien bila, sendagai bila etorri zen. Hoi da. Orduan, Victor Hugok bere aurrean ikusten duena da, momentu honetan, 1813ko gertakari horren, frantses, ingeles, portugesen, ezaguna den 1813ko gertakaria Donostin suntxipena. Arresi eta gotorliko handi horiek suntxituta, eta pixkanaka Donosti berri bat eraikitzen ari dira. Oraindikan bulebarreko arresia ez da bota eta ez da zabaldu, geroko zabalgune esanguratsua Donostikoa, Bartzelonarekin alderatzen dena. Haindikan ez gaude Donosti hortan, Donostia txiki baten gaude, ez da hain metropolia, baina, peak fijatzen da. Esaten du Donostia xake taula moduan berrera ikia izan zela, esaten du argi eta garbi. Ez zabalgunea baizik eta alde zarra bera, guztiz suntxitu zalako. Bitxikeria gisa Donostian, adibidez, esaten digu Salamankako ikasle batzuk, unibertsitateko ikasle batzuk topatzen dituela kalean, turismo egiten ari zirela, hortaz Donostin turismoa aspaldiko kontua da, garai hortan, ikasle turista batzuk ere bertan zebiltzan. Eta Donostiako hirian, erabiltzen du Donostiko hiria pixkat euskal kulturaren inguruko alegoria nahiko sakona egiteko. Gero aurrerago naturarekin lotzen den bezala Tolosatik Iruñako bidean, Donostian euskararekin da euskal kulturarekin lotzen da. Eta esaten du, Donostia ez da espainola, euskalduna dela, eta euskaraz hitz egiten dela, esaten du. Eta gero aurrerago esaten du, Antzinako Foruen herrialdea, euskal probintzia libre zaharrak, aberri bat da, erlijio bat, espainiera, hizkuntza, frantsesa bezain atzerritarra da hemen. Baina nabarmena da, batasun horrek, itxuraz, hain ahula izanik, denboran hainbeste iraun izana. Azkenen, hortxe, erroiek, euskal erroiek, eta euskal nortasun hoi kalean ikusten du. Azkenen, jakin behar dugu, Victor Hugok denbora guztian deskribapen bat egingo duela. Bere iritzitik edukiko duela uneko batean, seguraski, ezin dugu dena sinistu. Baina hori ikusten balin bazuen, esan nahi du Donostiako kultura, Donostiako giroa, euskal giro horretan zegoela errotuta. Eta lehen esan duzu kosmopolita mundu hori pixkat berriro ekarriz, euskal kultura hori goraipatu bezala, goraipatzen duna edo azpimarratzen duna, hau da, baina frantsesak non nahi daude. Bidaiariak izan, merkatariak izan, negoziogileak izan, eta esaten du, Donostia, Tolosa bezala, leku mistoak dira, non herri ezberdinak nahazten diren eta elkarrekin bizitzen diren. Hau da, pixkanaka diatoki batzuk, Gipuzkoako, esango nuke epizentro nagusiak garai hortan, kanpoko jende erakartzen dutenak. Izan komertziogatik, edertasunarengatik, industriarengatik, eta bar. Hortaz, Donostiaren ikuspegi bitxi bat ematen digu Victor Hugok, asko gehiago sakontzen da, baina hortik iruditzen zaizue Pasaira pasatzegea. Pasaian, nik uste dela Pasaia Gipuzkoa guztitik gehien liuratzen duen lekua. Gaur egun nola ikusten dugu Pasaia, nolakoa da Pasaia? Pasaia San Juan eta Zarizara o Pasaia guztia? Estuario guztia, beak testuinguru guztia hartzen du. Fiordo alde batetik, baina... Fiordoa izkutatuta hor, baina eta oso anitza, oso kontraste pasaia da, ez? Kontrasten pasaia edo, industria asko daukago, oso ibai ertzeraino eraikita daukago, antropizatutako lekua da, pentsa, Victor Hugo iristen danean ez dula hori ikusten. Ikusten dula, benetan, fiordo bat izango balitz bezala. Eta liuratu egiten da. Testu honakoa da, Bidea itsasoarekin ondoratzen zen tokian zerbait berezia gertatzen zen. Leku zoragarri eta xarmangarri hori. Alaitasunez eta handitasunaren ezaugarri bikoitzak dituen guztia bezala,
inoiz ikusi dudan eta turista bakar batek ere bisitatzen ez duen leku berri hori. Suitzan balego miretxiko genuken lur eta ur bazter apal hori. Italian balego ospetsua izango litzateke. Eta Gipuzkoan dagoelako ez ezaguna dena. Hau da, testu honekin argita garbi esaten digu ez deula benetan maitatzen gure lurra, ez deula benetan saltzen, ez deula ez dakit nola. Kanpotikan norbaitek etorri behar duela, Pariseko gizon batek etorri behar duela, eta balioan jarri behar duela gure lurra. Orduan, zentzortan nahiko kuriosoa da. Badiaz aparte, herria eta eraikinetan ere sartzen da, esan duen bezala obsesio puntu bat bazeukan, eta Pasaiako, herritxo, eta izan Pasaia San Pedro edo Dominiban berdin dit, biak zaku berdinean sartzen ditu, esaten du. Kale bakarra du. Etxeak aurretik txaletak dira, atzetik gotorlekuak. Kale horiek zaldunen hirietan baino ez dira ikusten. Itsasoz iristen zarenean, ikusmen bukolikoa duzu. Hoi arrantzaleen tribu atsegina. Baina kaleetan barrena ibili eta inkisizioaren airea arnasten duzu. Felipe Bigarrenaren espektroa. Sartzen garenean Pasaian, ez, uretatik ikusten dugun eraikina, txuriska, kolore urdin, berdekin nahaztuta, baino kale barruan sartzen garenean, arearrizko blokea handiz egindako etxe bizitza handiak, armarria handiekin, kuriosoa da, normalean irudi horiek kanpora erakutsi nahi dira, baina kasu honetan barrura daude eraikita. Hori berari ere, nolabait, bastante, impactauta uzten dio, eta zentzu hortan baita ere bertan gaua pasatzen du, gaur egun bizitatu daiteke beak gaua pasatako etxe hori, eta, kuriosoa Pasaiaren inguruko ikuspegia. Aizu Andoni, uste dut bidai honi urrengo batean errepaso egin eta uzten dizkigun ondorio guztietan lasai murgiltzeko denbora hartu beharko dugula, ze badakit ondorio asko daudela orain arte kontatu diguzu nontatik atera beharrekoak eta aztertu beharrekoak, eta ondo baderitzozu bigarren kafe batean helduko diegu ze denboraz bezala justibiliko gara, eta uste dut hor badagoela sakontasuna Victor Hugoren inguruan egindako osarketa honen ondorioetan. Beraz, tira, aste pare baten ikusiko dugu elkar, helduko diogu honi guztiari, eta murgilduko gara behar bezala ondorio horietan guztietan, eta ipatu diguzun honek guztiak, entzuleak akaso zalantzi izango dut, geografiarekin duen loturarekin, nahiko garbi geratzen ari dira uste dut, baina oraindik akaso norbaitek zehatzago beharko badu egingo diogu. Andoni Mateos, plazer bat eta horren arte. Bai, zuei, eskerrik asko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukalta gero esan nion, Oteizari esan nion, oie, te grabau todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan emanuen oso osorik. Eta handik 3 lagunera zinta hori falta zen. Bueno, sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen nituela, eta zeinek esaten ziren ez ez? 5 urteko aurrak, etxera etortzen balen bazian, ni magisterizako tituluduna nintzanik, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen aipamena, Gruzian zina, eta Parsoron aipamena egin nuen. Eta handik astebetera edo, aurrek egin nuen, dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta errizerik apaiatik debekatuan ingoratu hori. Ez dena naiz irratian, asteartero iluntzeko 7:00. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostia aldea, 83.8. Gernika, 86.7.
Leitza 95.1. Bortziriak 103.1. Urola 91.8. Goierri 102.2. Legazpi 94.6. Naiz irratia. Biderdian biluzik nau, hortozik nabil asfaltuan gainetik, atsegina egiten zait. Lurra sentitzearen sensazio hori, kotxean kalbotik Errepidera iritsitakoan, ibili bizian bilatu dugu sartaldea. Basotik irtendakoan ezponda batean gora jo dugu eta betidanik, iturri bat egon den tokiraino daraman bidezidorra bilatu dugu. Bidezidorra, zatika baino ez da ikusten. Iturriari dario nur negarrak, teia zahar bat bide, ezin du gure egarria berdindu. Hala ere, iturri inguruko belarra biguina eta berdetasun bizikoa da, eta zerura begira etzan garenean gure atxa eta belarraren urrinana hasi dira. Eguzkia zerumugara inguratzen ari da, inurri batzuek atzak ukitu dizkigute beren bideari jarraitu aurretik. Kilkerren kantuak logaleari deitzen dio eta are gehiago uzten ditu gure besoak eta zangoak. Ez da erraza izango errepidera itzultzea. Bada galdera bat, gainerako guztiak itotzen dituena, eta ibilien baino ez da haienatzen. Ikusi dut Itziarrekalde gaur goizean gure laboratiko mailean dagoen sastraka liburu hori erreparatzen eta pentsatu dut. Badaukat sastrakatik oso gustoko dudan parrafo bat, bera aurkezteko eta Peio Lizarralderi eta konpainari lapurtu diziet hitz batzuk. Ze ipuin kontalariak badira, iturri, negar tanten iturri izan daitezke, edota irriparren iturri, ahozkotasunaren iturri eta era berean, eszenan inurri, txikitasun horretan haine haundi. Kilkerren kantuaren moduan dabiltza, eguzkia zerumugara bezala hurbiltzen gaituzte irudimenaren mapetara, eta bigarren kafean saioa sortu zenetik badugu ipuinekin amodio harreman berezi bat, neurri handi batean oso etxeko sentitzen ditugun ipuin kontalariei esker, eta gaur berriro da etxean Itziarrekalde. Egunon eta ongi etorri Itziar. Egunon, oso pozik, ze hitz ederra bai egon naiz hor begiratzen eta liluratu egin naute bertako testuak eta... Bai, denak. Bai, oihartzun horrekin egon naiz gero pasiatzen hemengo alde zarretik, kale txiki hauetatik, eta benetan hitzek duten poderioa ez da, Bai, oso indartxoa da, liburua, goiti bera, diskoa, bueno, lau artisten artean... Irudiak ere, bai. Bai, horre, bueno, inoiz hitz egin dugu, sastrakaz, baino antxez, Peio Lizarralde, Jose Ignacio Agorreta, Imanol Ubeda eta Imanol Raioren artean egindako, bueno, lan multidisziplinar hori eta tira, euren baimenarekin laportutako hitz horiek, baina Itziarrekalde gurean dugu. Aipatu dugu lehen ere, badatorrelako ipuinen eguna, 2023ko, bueno, garaion sorgingunean izango den ekitaldi handi hori, baina Itziarrekalderekin mai beti dago, gehiago kontatzeko eta gehiago aipatzeko. Beti hau zerbait esateko goratzen okerrez banago, azken bisita zan, aingura liburua euskaraz argitaratu zelako, eta uste duzu izan aitzakia, zurekin aitzakiak ez dira behar, baina aitzaki horrekin egon ginen zurekin isketan. Gero, hilabete batzuk igual bizka galduta, eta uste dutudan Kolombian egon zarela, ni jakin nahi dut, bidai hori nola jonda. Bai, ia bilabete, egon naiz. Hilabete eta erdi pasatxo. Bai, bi festivaletatik, Ahozko festivaletatik, bale. Beti daukate, ez dakit ikusten duten, baina ikusten ez duten entzako neukan mikrofona oso berantz. Ni txikia naizenez,
beti aurpegia estalitate eratzen zaite leku guztietan, eta horregatik jarri dut pixka berago, baina... Baina gure kamera nahiko perfil ez dago, eta... Orduan papada guztiatea. Denerako soluziorik ez dago, itzi. Plano dotore askoa daukau, Bai, edarki zaude. Bagoaz, Kolombiara, ez da? Bai, Kolombian ginen. Bai, bi hausko edo narrazio edo dena delako, ez narrazio bakarri, baizik eta hauskotasunaren inguruko bi festivaletan egon naiz, eurek deituta. Eta, hoixe, deitu eta joan naizue bezala, deitzen nauzue eta banator. Oso erraza naiz alde horretatik, eta bertan egon naiz bai Medellinen eta bai Herribatzan, Antiokian eta Guajiran. Hoixe, Medellinen 18 egun, eta Guajiran beste 20-ren bat, bai. Eta gero, bitarteko bidaiak eta guzti hori, ez da. Goatzen naiz, Ane Guevara lehenengo aldia etorri zenean, bigarren kafera, justo Kolombiatik etorri berria zela. Bai. Eta egon ginen pixkat izketan, hemendik zeman maitaz dugu Kolombia referente moduan ahozkotasunarekin lotuta. Kaletik zoaz eta ipuin kontalarik daude leku ezberdinetan, jendea zai historiak entzuteko, beste planeta dirudi. Kontatu, ze aurkitu esakegu Kolombian? Kolombian eta Ia Amerika osoan, Quebeketik, dion, Kanadatik hasita, gero hiri handietan, pixka bat, ez da horren beste ikusten, baina egon badago, baina ez dute galdu. Ez dute galdu oralituraren artearen katea. Osea, jarraitzen dute, lengotik ona, eta bihurtu dute oso garaikideare bai. Horregatik eurentzako importantzia handia du eta ematen diote bere lekua, ezta? Arte eszenikoetan alde batetik, antzerkietan egoten gara, eta antzerkia handiak, eta jendea irrikan dago, ez dakite zain zemate hilaren sarrerak erosteko, eta gainera ulertzen dute ondo. Ulertzen dute zer den hori, eta alde horretatik eskergarria da niretzako edo guretzako gu hemendik inurritxoak edo zer esan duzu, kilkerrak bezala biltzen garenok, kilkertxoak bakarrik... Inurri, kilker, danazarete. Denetarik gara. Nik kilker gehiago inurri baino, ez naiz oso langilea. Hori zaman, inurria bada oso langilea etzara, bale, ados. Bale. Eta horri biltzen gara, eta bakarrik isiltasunean gure gana etortzen denak ikusten gaitu, ezta, edo entzuten gaitu, edo dena delakoan. Eta han bestelakoa da. Gero, kontalaritza adibidez, unibertsitatetik ateratzen da. Kontalari gehienak unibertsitatetik atera dira. Unibertsitatetan badaude katedrak edo baita ere eskolak kontalaritzari buruzkoak. Ni bakotan ere egon nintzen klaseak ematen. Orduan, guretzako ara joatea da alde batetik ikasteko parada izugarria, ze hor denetarik ikusten duzu, entzuten duzu, jentearekin zaude, eta ez bakarrik ofiziozkoekin, baizik eta bestelako jendearekin. Eta, oso aberazgarria, alde guztietatik, batetik baloratuak sentitzen garelakon, baina bestetik ikasteko une izugarria delakon. Batez ere hemen oso bakarka ari garelakon, eta merazu, zuei esker, intujaikoei esker, edo garaionekoi esker, edo alako iniziatibei esker, batzen gara batzutan, eta ia, geroz eta gehiago, urrengo generazioak eta datozenak, edo ja badaudenak, baina ni baino gazteago direnak, ia parada hori daukaten, eta baita ere, sentitzen duten horren beharra. Eurek ere lotura gehiago sortzeko, ez gu sortzen ari garenak, edo baizik eta euren artean, behar dituztenak, eurek beharko dituztenak, sortzeko parada izaten duten eta hala egiten duten.
Kurioso ez, han ez dute inoiz galdu zea hori eta jarritzen dute, eta hemen esan dezakegula gure lana da berpizten, berreskuratzen, edo bere balorean berriro jartzen. Hoixe, begira, atzo Gasteizen egon zan Tere Irastortza, filologoa da, linguista eta hizkuntzalaria, baina baita ere idazlea, poeta, eta azken bere azken liburua aurkezten. Eta hitz egiten zuen hitzen oihartzunez, ezta? Osea, berak ahoskotasunari ematen dio ere garrantzia handia, baina dinot, beti etorri behar da intelektualetik guri pixka bat garrantzia emateko edo atentzioa ditzeko. Ez badago Leiren bezalako doktoradutza ikerketa bat eta hori ere ez da kanporateratzen horrela. Baina, niri esaten ziaten, zer egin beharko genduke honetarako? Nik esaten dut. Euskal Telebistan, orain danak sukaldatzen edo jaten dauden bezala, honetaz hitz egiten. Sukaldarik eta kiroldegiko jentiak eta kirolariak eta denak hitz egiten badute honetaz, zerbait lortuko du. Izugarrizko lana egiten ari zarete azken urtetan Araban, Arabazan elkartea sortu zenetik. Hemen aipatu izan da pare bat aldiz, oiru, ze mus dijoa Arabazan, ze osasuntxua, nola azten ari da elkartea. Hombre, oraindikan, jaio berria ez, baina oraindikan oso gaztetxua da, baina pozik eta gogoz ari gara. Zan beharra dago, ipuin kontaketen edo kontalarien edo ipuinen egun honek ja 20. edizioa betetzen duela aurten, baina ez da Arabazanek egindakoa, baizik eta Garaion Sorginguneko kideak. Gu testigo hartzen ari gara, poliki-poliki, baina oraindik euren eskuetatik abiltza. Proiektu batzu dauzkagu, eta abeateatzen dira batez ere, danon arteko ofizioaren formakuntza eta espetakuloek norberak banaka egin baino, danon artean begiratzea eta laguntzea, espetakulo berriak egiten eta lakuak. Eta, dauzkagu beste proiektu txiki batzuk, baina administrazioarekin gabiltzen borroka. Energia gehiago. Eta ixe, baina bai, gustora. Orain emakumea bakarrik geratu gara, gaude, ze gizonak eten bat egin dute, ez dira joan, oraindikan, baina hor gaude, eta baita ere, emakumetasunaren edo feminismoaren ikuspegitik ere, historia begiratuz, eta, gauza asko dauzkagu. Dana daukagu egiteko, bakarrik, badakigu nortzu garen, eta pixka bat, hasi gara bidea, lehenengo urratsak emateko, pixkat horizontea ikusten dugu, baina horizonte txikia, Ze posa. Guk ikusi dugu nola jaio zeu, nola goxoak eta oso polita da ikustea, implikazioa. Nik esango nuke ipuineguna ez dakit noiztik antolatzen dan. 10. Horrekin batera sortu zen honen espiritua edo? Bai, alde batetik, ze Amaia eta Juliak eta Mirenek eta Alasnek eta beti zuten gogua jenti berria hastearena, ezta? Orduan, norbait ikusi edo liburutegi batean zeudela edo ez dakit zer eta deitzen zieten. Hori batetik. Eta bestetik, Ane Guevara berak, etorri zan erengana, irabazitako bekaren inguruan bere espetakulua zuzentzeko edo egiten laguntzeko, eta gero beste batzuk ere, ipuin batek ditzen zietela ez dakit nondik, edo eskolatik, edo ez dakit nondik, eta etortzen ziren, aizu begira ezazu hau nola dagoen, eta bestea. Ordunik ezanien, zergatik ez gara biltzen danak, eta elkar ezagutu, eta elkarrekin bidetxo bat egin, ez da?
hori izan zen, nik esan nuena, osea, ez da nik egindakoa. Ezik eta denon artean, ikusi genuen gure etxean, gure etxeko salan biltzen ginen, eta oraindik batzutan biltzen gara, eta horrela hasi da. Baina bai, garai honek izan du bere garrantzia, bai, elkar ezagutzeko, euren artean batez ere, bai, garai batekoa dira ia danak, eta horretarako balio izan du. Eta baita ere, indarra eman zion, ahoz ahon dagoen txapelketatxo hori, ezta? Kontatzeko txapelketatxo hori, ze bestela ez egiten nondik hasi, batzuk, eta erronka horrekin, aurkeztu behar dugu ipuin bat hortan, ordizin, izan zen ere alako akuilu batzu, ez da, ez da. Gainera azken irabazlea, Arabazaneko partaidea, Nearruga eta justo ikusiko dugu asteburu honetan ipuin egunan, ipuin eguna, ez da ipuin eguna, ipuin asteburu esan dezakegu, larun bat eta igandean ospatuko da. Nola datorra marra? Anege bara ipatu duzue, estrenatu berri da La Ester, ez? Duela oso gutxi estrenatu du lan hori ere. Asteburu hontan izan da. Pasadan larun batian. Hori da. Eta badabil, topez, badakite asteburuan ere garaionen izango dela, tartean zurekin, eta bai, baina, begira, hanek egin zuen gauza bat, beka, ez dakit ondo esango dudan, baina bekaren diruarekin, juntzan gero, estrenatu ostean, espektakulo estrenatu ostean, joan zan, Kolonbiara, jentea ikustera. Zezan egon, tia, txapo, ez da? Ole. Bai, ole, ze hor ikusten zen nondik nahi zuen bere bidea eraman, eta doktore dabil. Zergatik du Kolonbiak alako pixua esan nahi dute, ahozkotasunaren tradizio horretan, eta Amerika Latinako beste herrialde batzutan ere akaso bat da, ez? Baina Kolonbiak badu akaso indar berezi bat, edo igual gehiago zaindu dutelako ondoren azken urte hauetan, edo? Hombre, ez dakit, egia esan, ez dakit. Badu erreferentzialtasun bezala, ez? Zuen nahotan askotan. Badauka, festival handiak daudelako bertan. Eta diru laguntzare, bai, horretarako. Bai, garbi dago. Hori, hemen ere, gertatuko balitz, erreferentziala izango zen. Txontxongiloak diren bezala Tolosan. Dirua balego. Bai, garbi dago. Mai handiko kontalarik daude, bai, kolonbiarrak direla. Nik adibidez, ahosa honik, itema du ikerketa bat, kanpotik etorri diren artistekin zerrenda bat, nik esango nuke portzentai handi bat kolonbiarrak izan direla. Bai, eta kubatarrak, Baina dena lotuta dago igual Itziarre Dionarekin, ez? Azkenean, maila handiko jaialdiak balin badaude eta dirua destinatzen bada hori garatzera eta ondare hori mantendu eta sustatzera, maila handiko kontalariak egotea ere naturala da, ez? Claro, eske baldin badaude festival handiak, eta bertakok ere nahi baldin badute festival horietan parte hartu, nazioarteko festivala direnak eta mailadun jendea joango dena, prestatu egiten dira. Deituak izateko. Gauza batek besteak dakar, ez da? Bai, zirkuitori gabe ez dago sorkuntzari. Hau da, nire iritzia, hori den motiboa, baina nik ala ikusten dut, ibili naiz beste Ameriketako beste leku batzutatik, eta festivalen maila ez da berbera. Hori izan pixet galdera, zergatik du, garbi dago. Hori horrela da. Esparro guztietan, sorkuntzaren esparro guztietan. Kontzertu aretoak dituen leku batean, musika taldeak gehiago garatzen dira. Zinemari laguntzak eskaintzen dizkion lurralde batean hori gertatzen da, eta Joko Olimpikoak antolatzen dituen herrialdean domina gehiago lortzen dira, eta ez da motivazioagatik. Bueno, motivazio ekonomikoagatik da. Hombre, hor dago motivazio, ez da? Bai.
Bueno, ziko gara repasatzen, egitaragua, eta asteburu hontan gertatuko dena garaion, sorgingunean. Bai, ipuin eguna da, eta denporaren jabeak gu garenez, eguna, asteburu osora pasatu dugu. Eta beti bezala, beti izaten da larun bat batean, irailako 2. edo 3. larun batean egiten dana, eta izaten da familiarra edo familia ez dutenentzako ere bai, baina dinot, oroentzako, eta hor joaten da jentia bere jatekoarekin, eguerdian bertan bazkaltzeko, leku zoragarria da, benetan esaten dizuet, ez baduzu ezagutzen, joateko egun batean, Ozetako Otaza auzoan dagoen Garaion sorgingunera, parajea izugarria da, eta eguerdiko 12:00 hasten dan saioa bukatutakoan, jende hor geratzen da, landetan eta kanpetatik, eta bertan dagoen jateko tokietan, eta gero arratsaldean berriro, 5:00 hasten da, uste dut 5:00 dela, ez da? Horren txizango dizut, arratsaldeko 5:00, bai. Bai, 5:00 berriro beste saio bat hasten da, batzuk goizetik dauzenak jarraitzen dute, eta beste batzuk arratsaldean bakarrik etortzen dira, arratsalde pasa, eta egun edarra pasatzen dugu, ze ez da bakarrik ipuin saio bat edo espetakulo bat ikustea, eta gero norbera beretzera joatea, baizik eta gero denon artean sortzen den giroa, ederra da, baina beti, zalantza hori izan dugu, ezta. Ezagutzen da, ipuingintza hemen ezagutzen denean, liburutegietan edo eskolako saioetan, beti haur eta gazteentzat zuzenduta, baina ipuin kontalaritza ez da izan ume eta gaztetxoentzako, izan da nagusientako, eta nagusiak beti egon dira, dana batera egon dira beti, ez da. Orduan, baina izan dugu ere eraman bestea, ez da, zer den espetakulo bat eta zer den ipuingintza jendeari, ez da. Ipuingintza osoa, ez dela umentzako, umeak entretenituak izateko edo gordeleku modura ibiltzeko, baizik eta badaukala bere zarma. Egiten dugu ahoz horrekin batera, maiatzean, alakoak, ez da. Baina nahi gendun ere sartu helduentzako espetakuloa edo baita ere ipuinaren egunaren inguruan. Eta gure Arabazaneko baita ere, egunkoaren Arabazaneko kidean gara, igandean, oraingoan, betik aurrera jarraitzen badu, ekarriko dugu beste jente bat, igandekoan ari naiz, baina... Argituko dugu, larun batean esan da bezala 12:00 goizez, arratsaldez 5:00, hor Aini Iniguez, Josune García de Bikuña, Mai Gorostiaga eta Oian Amezko egongo dira, eta larun batean hori amaituta, igandeko plangintzan, helduentzako narrazio ikuskizuna, eguerdiko ordu batetan, eta Ane Arruga eta Ane Gebara eta Itziarrek alderiko zarete, koktel esplosiboan. Oso ondo esan duzu, adierazi duzu, perfecto, nik kontalari izan da, diatu naiz. Aurten izango dugu gogo egin aspalditik Mai Gorostiaga gurekin eukitzea. Eta, egin diogu txikitxo bat urrengo batean izango du bere osotasunean denbora guztia. Horren gogoz gaude. Baina, oraingoan partekatuko du, Aini Iniguezekin, Josune García de Bikuñarekin eta Joana Amezkoarekin. Pospozik gaude. Ni alde batetik privilegiatu txasentzei aktuatzeagatik, baina beste aldetik igual pena, urtero juten naizelako ikusle moduan, eta inondo pasatzen dudan gainera semearekin, eta hori esan duzu, plan familiar hori geroan bazkaldu, inguruak, sumitzeko eraikin horiek, hango sorginekin elkartu, ezagutu behar da. Eta orten oso ezberdina izango zan niretzat, konzentrauta joan behar naizelako, edo ikuskizun bat egitera, beraz, alde batetik penakat. Bai, eta ezin duzu eguerdian ardoeran ere, zerratzaldean daukazu beste saiotxo bat. Dena etzazue kontatu, Bai, zuek, kakapila
pilatu dezazuela, bai. hemendik besarka bat garaiongo jendeari, eta ipuinen eguna izango da asteburuan, esan da bezala, larun batean goizez eta arratsaldez, eta igandean eguerdiko ordu batetan helduentzako narrazio ikuskizun hau. Bueno, han gertatuko dena jakiteko hurbildu zaitezte, ze ingurua gainera ederraskoa da, eta asteburu pasa edo egun pasa egiteko plan zoragarria da. Eta Bizkaitik joan edo Gipuzkoatik edo Nafarrotik, erdi-erdian dago, Bai, egia da, segituan zaude. Bai. Itziarrekalde, plazer bat berriz ere zu gurean izatea, izango ditugu kafe gehiago hartzeko aukera ziur, eta hori besarkada bat, ipuin kontalaritzako eta oskotasunaren ekosistema horri guztiari asteburuan. Eskerrik asko zuei eta plazer bat izan da. Beti bezala. Keep calm and bigarren kafea. Hausnarketa kolektibo baten ondorioz sortutako proiektu etiko berri bada etiketa berdea. Mendi lasterketen inguruan dabiltzan hainbat pertsonek zenbait galdera jarri dituzte mahai gainean, maite duten kirolak norabide egokia hartu ote duenaren inguruan, eta bihotzetik atera zizkir erantzunak daude egitasmoaren oinarrian. Inguruarekiko eta urkoarekiko errespetuzko jarrera baten aldarria eta konpromisoa ere bada, ondorengo belaunaldiei mundu hobe bat usteko helburua duena. Funtsean, elkarbizitzan, berdintasunean eta jasangarritasunean oinarritutako lasterketen aldeko manifestua da eta 10 mendi lasterketek sinatzen dute. Txindokiko kilometro vertikala, Ubidestroy Trail, Zaldibiako mendi lasterketa, Euskal Herria mendi erronka, Trikuarri Trail, Sorginen lasterketa, Triku Trail, Beriain kilometro vertikala, Tontorra mendi eta Trail de Moixero. Azaleko azalpen hori eginda, mamian sakondu nahi genuke, eta horretarako bigarren kafera gonbidatu dugu Gotzon Idirin Atutxa, etiketa berdea egitasmoko kidea. Egunon eta ongi etorri Gotzon. Egunon. Bueno, Gotzon, aipatu dugu, manifestuaren sinatzaile zaretenok azken urteetan gizarteak eraldaketa bat sufritu duela, somatu duzuela, esan duzuela. Konta iguzu, ze eraldaketa somatu duzue? Bueno, nik uste dut, guk uste dugu, gizarteak berez, beste abiadura baten bizitzen hasi garela, eta, horrek apurtxo bat leian, kompetizioan zentratzea ekarri gau, eta gero eta leiakorragoak gara, eta uste dugu, berezkoak, mendizabetasunan berezkoak ziren balore batzuk, eta printzipio batzuk alde batera itxi direla. Eta, gure saiakera da, horrek berreskuratzea, edo behintzat aholku etiko batzuk edo, ez dakit, ibilgu hau apurtxo bat bere bidera joan deiten barriro, edo guk behintzat anbestun dugun bide horretara. Gotzon, aipatu duzu, azkarra bizi garela, modu individualean, mendilasterketen ikuspuntutik edo,
nolabait ere zuek alor honetatik heldu diozuelako erronka edo gaiari, mendilasterketeten ikuspuntutik nola eragin du gizarte aldaketa honek edo zertan somatu dituzue aldaketa horiek? Bueno, gu korrika eta gu honen antolatzailea gara batzuk, beste batzuk korrikalariak, danari daude. Eta batez be guazi ginean, bueno, mendiko jentea ginen, mendizaleak, mendiari oso errotuak eta mendia bizi gendunak. Gaur egun oso modan jarri da kirolau, eta ikusten duguna da, bueno, kirolau praktikatzen hasi dan jente barriak, behar bada harreman hori ez duela hain errotuta, ez? Eta orduan, ikusten dugu, balore batzuk galdu direla, bueno, adibidez ikusi dugu, hori ez, adibide modura lasterketa baten, pertsona bat ezaguna zan barri hau ez, baina zulo batera jauzi eta hurrengoak jarraitzea. Guretzako adibidez, mendizaletasunetik hori pentsaezina da. Zan edatu hori eta gero hori ez. Azken baten guk leian bai sinestan dugu, bueno, ulertzen dugu leia moduan, azken baten lasterketa leia bat da berez, baina uste dugu izan behar dela leia etiko bat. Izan behar dela fair play edo esaten denaz da, apurtxo bat danak ez duela balio. Eta, bueno, horretatik atera dugu dekalogo hau, edo jarraibide hau, edo proposamen hau. Bai. Transmisioa egon litekez, Gotzon, aipatzen ari zaren balore horiek galtzearen transmisioa eginiz izanaren ondorio edo izan litekez, zuen helburua pentsatzen dut orain, nolabait ere transmisio hori gauzatzea edo egitea dela, eta horretarako aipatu duzun bezala dekalogo bat aurkeztu duzue. Konta iguzu, dekalogo horrek horrela nagusiki zerbiltzen duen? Bueno, dekalogo horretan sartzen dira 4 puntu nagusi. Lehenengo puntua izango dozan, natura eta zaintzea eta urratze ekologikoa gutxitzea. Eta hor badaude aholku batzuk. Bueno, lehenik eta behin esan beharra dau, guretzako, adibidez, dekalogo honetan esandako batzuk, aholkuak dira, berbada gaur egun betetzeko, berbada eta lasterketa guztiek betetzeko, euneko unean ezin dela, ez? Baina batzuk aholkuak dira eta beste batzuk dira, uste dugu, bete beharreko kontu batzuk direla, ez? Eta esan dugun moduan, banatu dugu gure dekalogoa, dugu gure jarraibide honek 4 puntutan. Bata da, natura zaintzea eta urratze ekologikoa gutxitzea. Bestetik, korrikalari guztiek tratara berdina izango dutela. Gero, lasterketa etiko hauek elkar bizitza baikor bat bultzatuko dutela. Eta, hori da, eta azken puntua da, horrek irurak dira, eta gero azpi puntu bat daude bai. Lasterketa etikoaren kontzeptua aipatzen ari zara, Gotzon, behin eta berriz, ez dakiz, kontua ez da bakarrik esate baterako, ez? Mendian korrika lasterketa batean, anoa postua dagoen gune baten ondoan, kartuizko edalontzia botatzeko basura poltsa bat jartzea. Horti baino gehiago ere badago, asko badago egiteko. Bai, argi dago, gaur egun egiten dira, ez? Gero legediak lasterketan legedia jartzen du, ez? Anoa gunetik 50 metro aurrera eta atzerak bakarrik botal izango dela zaborra eta, baina gurea haratago da. Uste dugu horre baino konpromesu gehiago eta firmeagoak hartu behar direla. Eta bai kirol arloan, bai jasangarritasun aldean, eta bai bizikidetza kontuan, bai. Aipatu dugu hasieran, oraingoz 10 izen agertzen direla, 10 mendi lasterketa agertzen direla etiketa berdearen manifestu hau sinatu dutenen artean. Ez dakit, jende gehiago ari zaizuen batzen, ikusi dugu, Euskal Herritik kanpoko lasterketaren bat ere badagoela tartean. Ari da, etiketa berdea egitasmo hau nolabait ere bere bidea egiten eta zabaltzen? Bai, guk esaten dugu, gainera, etiketa berdearen logoan fijatu ezkero, uin batzuk dira, ez? Guk esaten dugu, guk ez dago gu helbururik lasterketa kopuru bat pilatzekorik, edo gure helburua da gogoeta hau, hausnarketa hau, zabaltzea, bai espazioan, bai lasterketa artean, da bai, munduan barrena, ez? Eta hori da gure autua. Momentuz, orain arte ibili gara auzolanean gabiltzan, ez? Eta lagun artean gauza egiten da, oso astiro ibili gara, sukalde lanetan, eta, ez dugu zabalkunde
handierik egin, baina banaka batzuekin kontaktatu dugu, eta egia esan oso erantzun ona izaten ari da, eta jenteak konpartitzen dau, eta, bueno, egin arte ez dugu webgunea egokituta auki, eta bideo promo bat behin gendun, eta uste dugu oin hasiko dala zabalkundea patxada zeiteko momentua. Eta orain arte, bainotzut, animatu diren lastreketak 10 bat dira, badaude baste batzuk baiezkoa esan da, baina behar aurten ez, aurten behar dugu zeosar egokitzea, etiketa berde izateko, eta datorren urterako baietza esan diegutenak, ez? Gero badaude baita, adibidez, guk hau planteatu gendu mendiko lastreketarako, baina gero hasi dira martxa batzuk gurekin kontaktatzen, mendiko eskiko lasterketa batzuek be interesa adierazi dabe, orduan horretan gabiltz eta bueno, 10 gara momentuz, baina erantzun oso ona izaten ari da eta uste dugu jenterik animatuko dela. Badaude batzuk hor, bueno, itxaron zerrendan edo gogotzu behintzat. Eta etiketa berdea izendapen horretara, edo ez dakit ikur edo nola deitu horretara, batu nahi duenak, badauka nolabait ere ez dakit, oinarrizko eskakizun batzuk bete behar ditu, baldintza batzuk bete behar ditu, dekalogora lerratu behar du, edo nola izaten da bateratze prozesu hori? Hori da, bueno, kontua da, guk beti izan dugu, ez? Egon dira saiakera batzuk olako, bueno, federazioen batek eta Katalunian batez be, herrialde Katalanatan, eta, bueno, azken baten gertatzen dena da, bueno, federazioak eta egiten dutena da, komisario batzuk bialdu, diru bat kobratu urra sartzeko, gurea ez da olako zeozer, ez? Olako ezer, gurea da, guk proposamen batzuk egin ditugu dekalogo honetan, dekalogo honetara lerratzen dana edo konpromiso hori hartzen duenak, guk ez dugu komisario etikorik bialiko, bereien konpromisua da, eta, bueno, orduan, sartu nahi dauenak, gurekin kontaktatzea dauka, dekalogoa irakurri eta albait zehatzen betetzen ahal egin du, eta batzordean sartuko da. Eta nortzuk garen etiketa berdea? Etiketa berdea sartzen garen lastreketa, martxa, denok gara. Bardin da, handiak izan, zein txikiak izan, denok bardinak gara. Gotzon idirin, etiketa berdea egitasmoaren sustatzaileetako bat, mila esker, bigarren kafean egitasmoaren ondinorakoak azaltzeagatik, eta jarraituko zaituztegu gertutik egiten duzuen bidearen inguruan. Eskerrik asko zuei, Izan ondo. Clavo mi remo en el agua. Eta azken 2 minutuetan murgildu gara, beraz agur esaten hasi beharra daukagu, baina Jorge Drexlerren al otro lado del río kantu honekin agurtuko dugu gaurkoa, hain zuzen ere, gaurko egunez jaiozelako Montevideon, musikari uruguaiarra, bueno, denetarik egin du bere bidean, kantu mordoa, eta gogoratuko duzue al otro lado del río kantu honen vertiente cinematografikoak ere askorako mantzuela. Baina guk gaur agur esan beharrean gara, Mai Gorostiaga Pozo, placer bat. Agur placer bat, beti bezala. Datorren ostegunean gogoratu Zurriolako Egia, zinemaldian. Estudioan egongo garela, naiz gunean, Antxe Zurriola Torbidean, zinemaldian. Julen Goiko Etxarbe oso, okerrezpanaiz aste artera. Aste artera arte ondo ibili. Eta zuei entzule, bihar hementsi izango gara naiz irratian, baina gu fisikokila Donostian egongo gara, zinemaldiaren epizentroan. Aurreratzea badaukagu dagoeneko, esaterako Lara Izagirrerekin izango garela, 20.000 especies de abejas filmaren ekoizlea, gurekin izango da Sos Arrazakeria elkarteak zinemaldiarekin martxan jarri duen egitasmoa aurkezteko Imanol Legarda bera ere, eta baita Edurne Azkarate, Irati filmako protagonista, Oiana Maritorenek antzerkia eta zinemaren artean, arekin sortu nahi duen nahasketa horretan. Eta gauza gehiago, baina hori guztia bihar goizeko 10:00 aurrera hementxe naiz irratien orain, informazioaren txanda, ondo izan, eta egun ederra, ospatu, edo bizi, edo sortu, edo donakoa, aio! Al otro lado del río yo muy serio voy remando, muy adentro sonrío.
creo que he visto una luz. Keep calm and bigarren kafea.